antola tu pasillo horiteko, onera de caño, ¿vale? Txapelduna ondila izaten eta da hoxe izaten da txapeldun ez dela jaso behar zaitu gula herrila herrila bortatik dela da Biot bihotzez ezkerrik asko latza izan da inbezuna guan emakumien ikerketak ingora eta bera eta emakumiak historian zehar kokatzen nahi gehan honetan aztu ondila izan dialako gure historia, herriko historiaren parte bihurtu zen zu inbezun guztila da zorionak Carry the score. Osoak miresten zaitu, maite ondoan zaitunak, ta orain mundu guztian ere doai horiek ezagunak, besterik ez du merezi eta urrea balio duna. Esan zuz espero nun, baina aiatu gehan ean, kotxian, zaustikaz hartu eta antijoaken ikusieten ean, zema jende zeo, esan dut, ai ama. Ama eta egon nahi bireo zua esaten, zozen goie, mea, zoze kontatu, horretzak guztaten ez jakiti eta ama, galdera asko aiz egiten dan, joe, jakin eta iratinik ez dakit, bakit zoze inbertsuela baino ez dakit. Egi esan, babes hori sentituet, ai, aurrenengo egun, osea, mundialetan egon aurrenengo egunetik an, egi, Facebooka ez detik asko ibiltzen baino, bai,
ikustet idatzi teiela, publikazioak idatzi tuela, animo pila bat, eta hori ere asko eskertzea, azkenian indarrak amatizkizu. Oso gustora, ezin da sinistu guen, digan, zara, nijun itzan pixkat ikustea, berze pasatze zan, disfrutatu, eta zan, nola asko ez deten entrenatu, ba, bukatzia. Bukatu eta gustora gelditu, indako lanakin, daia. Ja. Klaro, hainbeste bai ez nunez, pero, eta oso pozik, esan, jo, Mentalki egia esan, nik uste beste urtetan baino fuerte jo naiela eta fisikoki ere fuerte neon, zeba bai entrenamentu fisikoak egiten neon naiz, baina klaro, elurra ez da hainbeste ikutu. Orduan, mentalki fuerte jutia oso importantia da, baina enakin beste aspektu tekniko hortan nola dengo nintzen. Eta bai, burua ondo alde magazu eta gorputza ere fuerte alde mazabe. Berez, beste aste bete jungo naiz, elurra gauantatze bau, eta gero ja, ba, ia bete deskanso eta pixkanak hasiko gea entrenatze, kontzentrazioak egiten. Eta esate buena.